Berpizkunde domekatik 60 egunera ospatzen du Eliza Katolikoak 1208tik Corpus Christi eguna. Helburua bere hastapenetan katolikoen fedea handitzea eta eukaristia ospatzea. Dokumentuen arabera oinatin 1541tik ospatzen da Corpusetako prozesioa. Dantzarien presentzia 1560an dagoeneko errealitate bat da. Egun Eliza Katolikoaren ospakizuna izateaz gain, oinatiarrentzat kultur eta tradizio festa bat ere bada. 500 urte luzez, herriak mantendu duen ohitura bat. Gara jakitu 54 urte dantzan. Orduan, nik jaixotatik ikusi dutxian, Corpus eguna, celebrazioa, dantzaixa, jasten, erasten, ama, plantxaiten, dana. Ara familioalako urdutarako, mesia, gero inbitauak, eta hola. Orduan, beti ibilik gara gu Corpus egunean, gero honi sartu nintzanean, aita itxitza gero honi sartu nintzanean, berdin segidot. Eta gero txine benian dantzaitiari, bestatzu lazeixo ibiltzeko, nik pitimat, eta gero jende asko gizteki gauzak zela dian. Eta nien zela bizi izan duten denpora askuan, gaur, ez dantzari bakarrik, prozesio eta korporazio o kofraixekin jadana, pitimat indu kolaborazio ordi bana, gauza ondo urteteko. Nik uste dut hor dauz teorixa asko. Eta jendeak pentsatzen dago mila gauza. Eta gero asko izan daue, gitano batzuk eta tortzela eta gitanoak eukela, alako traje batzuk eta bat okurri usakola eta ala inebila kaskainala jo eta hori. Kinkilera moduan etorrita. Beste batzuk zaten daue, epoka baten, etorri ziala los geizers de Valencia. Eta ari ziala trajiak eta hori. Eta gero hor traje hortan, dakiuna da bio-hiru elementu dauz oso desberdinak. Por ejemplo, frakak, ongo frakak, ez dako 150 urte. Valentzian erdiko frakak edo beste postura bateko frakak. Gero, gorbatia ez da izan sekula, beti izan da pañuelo bat. Eta gero, txapela. Txapelak ez dako 150 urte. Orduan, lehen ze izango zen, igual izango zen sombrerua, igual izango zen beste gorron bat, diferentia eta hori. Orduan, atzenia zer gelitu da. Hoi momentuan txapela, honek erropa honek, kasailaki, eta fraka honetxe. Orduan, nik hori ezautu dut, eta orduan nik hori gure mantenitia. Behin jantziak soinean, dantzariak prozesioan irtengo diren irudien bila joaten dira. Goizeko 10 dira eta herria hasi da kalera irteten. Hauek San Juan eta San Roque dira, dantzarien kriskitinotxek lagunduta San Miguel parrokiarako bidea hartuko dutenak. Bertan, meza nagusieren ostean prozesioan irteteko. Eta horrela egingo dute, herriko ermita eta gainontzeko elizetan dauden irudiekin ere, pixkanaka denak parrokian sartuko dituzte. Azkenik San Miguel eroaten dute udaletxetik elizara.
Prozesioko elementu ikusgarrienetarikoak dira San Miguel, Jesus eta apostoluak. Jantzi eta maskara izugarriek herriaren arreta pizten dute. Meza nagusia astearekin bat Santana antzokian hasten dira San Miguel, apostoluak eta Jesus jazten. Maskara eta pelukak aurtengoak berriak izan dira. Baina San Miguel, apostoluen, Jesus eta beste irudiez gain prozesioan indar handia dutenak dira dantzariak. Oinatz dantza taldeko dantzariek 3 egun ematen dituzte herriko auzo eta kaleetan dantzan, Korpus egunaren bueltan. Urteko emanaldi garrantzitsuenetarikoa izan ohi da. Guretako korpusak esaleke aktuazio danetatik importantiena dela, azkenean herriko aktuazio bada, bakarra urtean egiten dana, eta asko prepareiten gara, eta gehien bat asko prepareiten gaelatako, asko kantzaien gaelako, danok gure izaten du egun honetan urten, bai goiz da bai arratzalde. Historiarik apenas dago. Bakarrik dago, konferentziako eta liburutan da, nola, eta udaletxetan, nola zepago egon dian, dantzari zepa egin otzala, bestia, eta hori horrek bintzaitu du, 1550 inguruan hasi zala. Dantza, bost dantza, betidanik izan dira bost dantza, eta gero dantza hemen egiten duenak gaur erratzaldian, ez da? Jesus Irizarrek bere aitaren testigua hartuta 30 urtetik gora egin zituen Korpus prozesioan dantzan, patroi gisa jantzi urdina soinean. Orain kofradiaren eta dantza taldearen arteko lotura ezinbestekoa da. Bietako kide izanik, inork baino hobeto ezagutzen baitu Korpus eguneko prozesioa. 1915an, nire aitea hilda eta kofraixan jente gutxi, eta momentu batzutan prozesio suspendiko zela elizien aldetik ez da. Orduan, alkarrekin juntau gintzan, eta ni jente gutxi xakuat, eta sartuko baitza, eta sartu nintzen. Eta gero neik eitxire bendantza eikia, ja segin, jot, gero akazak pila bat eusen, odauz hor bertan, gauzak danak buruz dakigunak. Eta hori bidu, gaur idatzi eta izteia, beste batzuk jaketeko. Guk asko ensai egin dut, asko preparetzen gara egun horretako, baina gero azkenen zu komentin duzun agente asko dau, variante asko dau, apur bat improvisatzen be jakin inbidu, baina azkenean asko ensai eta dau prozesioa beha, eta azkenean ondo urteten da. Dantzarien lana ez da soilik prozesioan dantza egitea, izan ere horretaz aparte, 3 egunetan zehar hainbat tokitan egiten dituzte banakoa, launakoa, zortzikoa, San Miguel, arku dantza eta aurreskua. Korpusak berez osteguna izaten da korpus eguna, eta guazten gara ostialetan goizian herriko auzotan ibiltzen gara diru batzen, han kastainola joten du, eta dirua batu, eta hartzaletan eskola eta faten gara, eskola desberdinetan dantza egiten du, gero zapatuan kale-eskale ibiltzen gara, eta diru batzen bebai, ostiralean auzotan egiten duan zapatuan kale-eskale herrixian, eta gero badomekan, goizeko prozesioa, eta prozesioa aurretik santuak irugatia eta dana, iztoixana, eta gero hartzaldeko aktuazioa, hemen 3 ordelorden ingurukoa. Oinatz dantza taldeak orain arte bezala lanean jarraituko du Korpus dantzek etorkizunean ere orain arteko bizitza oparoa izan dezaten. Hori transmisioen eta dana, guretako importantiena da, gaur dantza talde bat ukitian. Eta dantza talde honek, zukumi erakosten bat dago ilusio puntua oinatiko dantzak etxiko. Eta orduan, oin Davide moduan, 2 generazio pasoitzako, 14 urtekin itxi dantzak, txikisetan, beste urte bete, beste dantzatzuk ikasten ibili, eta handik 2 urtera, dantzatalde neus izan, dana dakize moduan. Orduan, unbetan dantzea da ilusio bat. Korpus egunien dantzea beste ilusio bat. Horre manteniken duzku, postasun bat, eta gero bat, hori egiteko. Berpizkunde domekatik 60 egunera ospatzen du Eliza Katolikoak 1908tik Korpus Kristi eguna.
Helburua bere hastapenetan katolikoen fedea handitzea eta eukaristia ospatzea. Dokumentuen arabera Oñatin 1541 ospatzen da korpusetako prozesioa. Dantzarien presentzia 1560an dagoeneko errealitate bat da. Egun Eliza Katolikoaren ospakizuna izateaz gain, oñatiarrentzat kultur eta tradizio festa bat ere bada. 500 urte luzez, herriak mantendu duen ohitura bat.